Kaixo berriz ere, laguntzeko bideo sekuentzia hartan, hau izango litzateke hirugarren bideoa, eta hemen egingo duguna da, NX-an gure biki digitala ireki, eta ikusiko dugu nola mapeatu seinaleak gure PLC-arekin, OPC-UA protokoloaren bitartez. Horretarako, lehen da biziko gauza egin beharko duguna da, gure biki digitala jetxi, Moodletik, Moodleen igota daukazue, kasunetan 2025an eskiletan erabilitako biki digitala izango da. Jetxiko dugu, bai? Karpetan bertan konprimitutako karpeta bada, beraz, extraer sakatuko dugu. Eta, bueno, komodona, niretzako behintzat, izango da hemen, eskritoriora ekartzea, bai? Hau ja itxiko dugu. Eta egingo duguna da, gure NX, bai, Siemenseko biki digitalak egiteko, piezak egiteko, gure programa irikiko dugu, bai? Hau irikitzen zaigu, aipatu, gogoratu, bai? Lizentzia, eskolako lizentzia dagoela ikasle wifi bitartez konektatzen bagera, iritsiko gera NX-eko lizentzia, bai? Eskolako zerbitzaritan daude. Vale. Ikasle wifian egon da, emango diogu abrir, eta irikiko dugu, bueno, orain jetxi dugun gure biki digitala, Estación Skills 2025, aukeratuko dugu, eta irikiko zaigu gure biki digitala. Programatu beharko dugun, bai? Hau da gure erronka. Bueno, besteik gabe, hemen ikusten da nola irikitzen zaigun biki digitala, ikusi dezakegu, mugitu, bai, doki batetik bestera. Nahi badugu hemen horrela jarri. Bai, bueno, salseatu, pixkat, bai. Zer egin behar dugu? Mapeatu. Defektuz, biki digitala hau etortzen da simulatzeko PLC batekin, PLC Sim Advanced erabiliz. Guk, lehen aipatu dugun bezala, fisikoki daukagun PLC bat erabiltzen ari gara. Beraz, ja, beak defektuz mapeatutako seinaleak kendu egingo ditugu. Eskubiko botoiarekin eta eliminar. Eta orain bai, emango diogoen tabla de símbolos, desplegatzen zaigun menuan, aukeratuko dugu mapeo de señales. Mapeo de señales honetan, ikusten dugu ja, bueno, berak biki digitalan, pieza bakoitzean, sensore bakoitzean, dauka konfiguratuta seinale bat. Bai? Eta horiek dira elkartu behar ditugunak gure PLC-ak argitaratzen ari diren aldagaiekin eta bueno, mapeatu egin, bai. OPC-UA aukeratuko dugu eta hemen daukagu ajustes. Bai? Sakatuko dugu ajustes eta hemen berriz ere utxa daukagunetan agregar un servidor. Agregar un servidor honetan lehenengo aldia egiten dezuenean, sartu beharko da, zeintzuk zeraten, nun zaudeten, bai, herrialdea eta bar, aceptar eman, eta honea iritsiko zerate. Hemen, eskatzen digu zein da gure zerbitzariaren IPA. Bueno, sartuko gera, ez bagera gogoratzen, propietateetan, OPC-UA propietatean jetxiko gara eta hemen ateratzen zegoen direcciones del servidor. Hau hartuko dugu, kortar, bai? Eta NX-an bueltatuz, pegar. OPC-UA gogoratu, bai, 48-40 hau da OPC-UA portua, bai? Lan egiten duen portua. Return sakatu eta aukeratuko dugu lehenengo aukera. Enkriptatu gabeko OPC-UA. Aceptar eman, eta hemen ja ikusten dugu, bai? Segurtasunik gabe, baino, konektado. Eta hemen ja orduan ja ateratzen zaizkigu
Guk PLC-an konfiguratu genituen, kasu honetan sarrerak, eta irteerak. Hauek aukeratu eta aceptar sakatuko dugu. Bai. Eta gehitu zaizkigu señales externas honetan. Kasu honetan, nola izen berdina daukaten, hau da, S-gripper, eta hemen eskubi aldean S-gripper bat daukagun, eman dezakegu realizar mapeo automático. Bestela, bueno, nik badakizkit izen desberdina dauzkala eta bar, aukeratzea dago banan-banan eta hemen emango banio mapear señales hau egingo luke, hauek elkartu. Izen berdina dutenez, ondo egin badegu, realizar mapeo automático eta bueno, ziurtatu beharko dugu daudela eginda, bale? Orduan, abidez, zema dazkat 15, guazen lehena bizi kontatzea denak egin dizkida. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 egin dizkit. Beraz, guazen ikustea, bueno, ondo daudela eta abertzin falta dan. Bueno, S-gripper, ondo. Source, pieza, con cinta, posizioak, left conveyor, norabidea izango da, ezkerrera muitu, eskubira muitu, gripperra, eta sartu eta aktibatu eta desaktibatu. Hemen batzuk falta dira. Guazen aukeratzea, zeintzuk falta diren, 0 dauzkatenak, pos aktual hau, encoderrarekin, hau bigarren encoderrarekin, eta hau hirugarrenarekin. A ber, zein gehiago falta zaizkigu. Right conveyor hau. CS right conveyor. Eta left conveyor. Hau egin da, egongo da orduan. Bai. Right conveyor. Eta left conveyor. Ba, prinsipioz denak egin daude. Aceptar emango diogu, eta guazen ikustea, bai. Hemen ja aukera daukagu simulatzeko. Eta egingo deguna da, bueno, daukat hemen prestatuta programa txiki bat. Non egiten duena da, bueno, forzatzen diotenian variable bat, aldagai bat. Eskubitara mugitu, agindu eman, eta abiadura bat eman behar diot. Kasu honetan eman diot 80. Eta aldi berean hemen beste badaukat, bueno, piezak sortzeko. Bueno, gozen konprobatzea. Hemen jarriko dugu txikian, eta bueno, eskubitara mugitu. Ikusten dugu nola mugitzen den eskubitara. Piezak sortu. Bai. Eta hori izango litzateke dena.
bai. Bueno, aztertu dezakegu seinaleak nola bidaltzen ari garen, eta bueno, hemen kasu honetan sensorea aktibatu duela, bai. Eskubiko sensorea pieza iritsi denean. Fijatzen magera, pieza dago eskubita. Ba, izango litzateke dena, eta mendik aurrera, ba, programa egingo beharko zenukete. Besterik gabe,